Eskerrik asko, benetan, hemen egoteagatik, zuen guztion lana ezinbestekoa delako, ba, emakumeen aurkako indarkeria baztertu eta indarkeriaren biktimak jasotzen duten arreta hobetzeko. Dakizuenez, berdintasun politiketan bi ardatz nagusi bereizten ditugu indarkeriaren arloan lan egiteko. Bata, indarkeriaren prebentzioa da, ezinbestekoa, indarkeriarik gertatu ez dadin, indarkeriarik gabeko gizarte bat eraikitzeko, eta bestea, indarkeriaren biktima diren emakumeen segurtasuna eta arreta hoberena bermatzeko egiten den lana. Gaur, biktimei ematen zaien arreta hobetzeko, prebentzioa lantzeko ere, bai bilbidean emandako azken pausoen berri eman nahi dizuegu. Dakizuenez, emakunderen sorreratik, ba erakunde hau berdintasun politikak diseinatzerakoan beti egonda nazioartera begira, gure politika publikoen ardatzak alor honetan beti egon dira lerrotuta. Begineko deklaraziotik hasita, ba nazioartean hartzen diren erabakiekin. Eta honen arrazoia da, jakin badakigulako berdintasun eza eta honen ondorioz ematen den emakumeen kontrako indarkeria, ba, arazo globala dela, unibertsala, zoritzarrez mundu guztian ematen dena. Beraz, erantzunak ere globalak izan behar dira, unibertsalak eta koordinatuak. Eta uste dut, ba, gaurko jardunaldia honen adibide garbia dela.